Eguerdi guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Konektatuz bigarren edizio honetara eta ez nahi zutatuko askorik ere, gaurren zeitzu diak protagonista goiegia. Maite Kapolina daka Concept Store bat, Helmet House, justo hemen gure honban, oso gertu, batzuk jagontzari bisita eta ez da zari egon animatu zaituzte. Eta Isasola bere zentro kiropraktiko badakai barren, sortzailea da. Guztot nahi ere, 7 urte, 7 año? Sí.